Ignacio, gure patroia handia, Jesusen konpainia, fundatu eta dezu armatu, ez da ez etsairik jarriko zaizunik, inolaz aurrean gaurko egunean, naiz betor Luzifertea brua, uzirik inbernua, zure soldaduak dira aingeruak, zure gidaria da Jesus handia, garaitu ditu zure konpainiak, etsaiak ez dauka fedeak, ez kristau nereak, ez dauka beldurrik inungo aldetik. Ignacio hor dago, beti ernai dago, armetan jarria dauka konpainia, txispaz armaturik, bandera zabalik. Gauta egun guk guztiok bakea dezagun, beti gauetan